Hasta que no me diga mi compañero, no sé. Vale. A ver, esta manica, cuidado. Cambia esta manica. Esta manica. Ya está serio, ya está serio. Eta zatek ibiltzen zarete korapilon dinamikoekin, sortziak erabili barren edo. Horrela erakutsi ditek eta punto? Beti, lehen bai erabiltzen genuen sortzia, baina orain dinamikoak ditu. Uh-huh. Ez dituz edo soma ez egiten saltoak ez? Gu, urtean bitan. Uh-huh. Ez du, guk egiten duen lanean ez du jendeak eskatzen duen dina. Uh-huh. Oso jende gutik. Eta bidarrain ere, ez duzu egiten ere ez? Han oso zubi politiaz dagoen. Gainera hori, rafting egiten den lekutik hurbil eta... Eta handu enpresak ere, ez, han ez dut ezagutzen. Han ez dut zubi saltoa ezagutzen. Frantzian asmatu zen arren ez dut ezagutzen. Bane! Ja, Xero! Bai, aurten hasita. Eta kitxo. Guk haiekin ibiltzeari utzi genion, zer zituzten euren konpromisoak betetzen ere. Zerrendak hiru egun lehenagotik gutxienez pasabal zituzten eta joan den urtean ez zuten behin ere bete historia. Egiten genituen ekintza guztitan, ez da behin ere. Gu normalen bezeroekin 10 egun lehenagotik funtzionatzen dugu, bestela garestia gordaintzen dute. UPV-ekin joan den urtera artean 10 urte genen amatzen lankidetzan, eta porkulo hartzea bidali genitun, ze duten behin ere, bete... eta gaina exigentziekin, exigentziekin etorri zizizkigu, mehatxu egin, hau esan. O mehatxu ez esa caminata con tres personas, o ya no colaboramos, dice, pues tú verás, pero la hace ya meses, que hace cuatro meses que os mandamos, la, el mínimo eran 8 personas. Nosotros no podemos hacer con tres personas al mismo precio. Ya, pero nosotros cubrimos el resto ya, pero ya han pasado los 3 días de plazo y tú la víspera no puedes decir que estoy obligado a hacer una caminata, por mucho que me pagues 8, yo tengo 3 compromisos. Eta ahora la teoría es que un. Orduan, mira, a todo chulo, a todo chulo. Ni ere ondu intzen, martxoan edo izan zen, ez? Martxoan, apirilean edo... Hemen, bai. Bai, holako zure, martxoa apirila zen, bai. Eta jende asko lortu zen duten? Ez. Kuadrilla handi atorri zen? Ni zola bitzen, baina goi bat o... Zorko baina txikiago, ez? Bos bat, hola, izan ziren. Igual denbora ekin gehiago apuntatuko zuzu. Hola, hombre. Eta nire zebuzatzen aktivitate bezala puentinak. Aia, baina grafura, raftina, gertzea... Zergatik? Zergatik? Iri pertsonalki salto ikia gustatzen aitzak ilako, edo... Bueno, matxerik ere iritzi bera du, eh? Bai, ez? Nik ezagutzen dut, laro gita ma bigarren, laro gita ma ere garren urtetik, eta sekula ez dut ikusi salto ikia.